alde egin zutela uste bazenuten, oker zeundeten. Olentzerok eta Mari Domingik ilusioa banatzen jarraitzen dute. Urtero bezala gaur abenduaren 27an Otsagabira iritsi dira. Bizitatzeko falta zitzaien azken herria da Otsagabia, eta gaur herriko zaindariaren eta euskararen eguna ospatzearekin batera, herritarrek harrera beroa egin diete Olentzerori eta Mari Domingiri. Orain bai, esan daiteke Olentzero eta Mari Domingi ez direla gau batean pasatzen Euskal Herriko txoko guztietatik. Otsagabira 3 egun geroago joaten dira. Dani Martirena, zer dela eta? Bai, kazetari finak izaki, guk ere jakin nahi izan dugu, zergatik izaten diren beti berandu Olentzero eta Mari Domingi, eta euri galdetuta, iratiko basoa zeharkatu behar izaten dutela, eta elurretan aurkitu dituztela kasko haunitz, eta horrexegatik eta euskara maite dutelako, eta jakin badakitelako gaur hemen, euskararen eguna ospatzen dutela, eta egin batean, parrandazaleak ere badirelako eta jakin badakitelako hemen gaur zaindariaren eguna dutela. Izugarri herri dotorea da Otsagabia eta izugarri dotorea iruditu zaigu Olentzerori eta Mari Domingi egiten zaien harrera menditik, muskilda gainetik herrira egin dute eta bidea erakusteko suziak eta zanpantzarren joareak izan dituzte. Tximiniakea dariela eta urduritasuna kaleetan. Gero etorriko da Olentzero. Piztu dira lehenengo argi zuziak. Berandu, baina badatoz Olentzero eta Mari Domingi Otsagabira. Gure astoak ezin du asko ere mugitu, eta olako izotzakin, eta oso berandu etortzen gea. Beti berandu, baina iristen gara beti bai. Herritarren berotasunak egin die harrera, eta kale jiran udaletxerako bidea erakutsi diete. Olentzero eta Mari Domingiren etorrera ez da gaurko ospakizun bakarra. Euskararen eguna, Aldi Patron, Olentzero, dena. Baina gian bai gehien espero dena Otsagabiko aurrak oraindik oparirik gabe baitaude. Olentzero eta Mari Domingoren esperoan, así que a ver, segun nola portatu diren, ikatza edo oparik izango dute. Gaur gauean egingo dute aurtengo azken opari eta ikatz banaketa urtero bezala Otsagabian.